Jende dexentek uste du Egiptoko piramideak estralurtarrek egin zituztela, eta ez nau harritzen. Zutik dagoen munduko zazpi mirarietako bakarra da piramide handia. Kairoko kanpoaldean kokatuta, denboraren, guden eta klimatologiaren higadurari aurre egin dio. Baita urteetan zehar gune horretan izandako lurrikarei ere. Nola liteke? Inguruan dauden templo eta beste piramide batzuk suntsitu diren arren, 4600 urte baino gehiago dituen piramide handia bere horretan mantendu da bere egiturari esker. Zientzialari batzuk sentsoreak jarri zituzten piramidearen barruan, egiturak nola dardar egiten zuen aztertzeko. Harrigarriena izan zen, piramideak eta lurzoruak maiztasun desberdinetan egiten zutela dardar. Oso garrantzitsua da hori ze, modu horretan, vibrazioak amplifikatzea saiesten da, eta egiturazko kalteak ekiditen dira. Baina hori ez da dena. Piramidearen oinarri handiak pisua oso modu egonkorrean banatzen du. Masa gehiena beheko aldean kontzentratzen da, eta horrek kolapso arriskua murrizten du. Ikertzaileek halaber, erregearen ganbararen gainean dauden deskarga kamerek motelgailu natural gisa jarduten dutela ikusi zuten, vibrazio arriskutsuenak murriztuz. Esan bezala, antzeinako egiptoarrek duela 4600 urte egin zuten piramide handia. Etorkizunetik begiratzen egongo balira, sismologia modernoari aurre egiteko eraikuntza teknikak erabili zituztelako. Egungo ingeniariak zur eta lor geratzen dira eraikuntza honen aurrean, eta seguro pentsatzen dutela. Nola egin zuten hau guztia?